txare euskarazko kultura digitala erakartzea gaztei. Ez azken finean ikusi dezunez gaztetxoak dira, seguru denek daukatela harremana teknologia berrekin, sare sozialekin, eta baina segurazko euskara nahiko urrun daukatela sarritan, ez? Eta guk nahi izan duguna da, erakusta hemen informatika fakultatean, badaudela gauza interesgarriak kultur digitalaren esparruan dalorrean, euskararekin lotuta, eta ondo pasatzeko, lantzeko, beraientzako interesgarriak izan litezkeen gaiak, eta hori erakuste izan da gure asmoa ia 500 gaztei. Batxilergoko ikasleak etorri dira honea, eraginek eta Donostiko udalak antolatu dute, eta informatika fakultatea izan du da pixka bat hor antolakuntza hortan laguntzen. Eta gure ale berezia jarri dugu, gure bi irakaslek parte hartu dutelako, batetikan infosaioan saio bat eginez, eta besteletikan hemen robotak gidari lan eginez. Guztira 8 lantegi ezberdin daude, Arduino lantegi bat, hori nolabait robotikarekin edo lotua dago, dira plaka elektroniko batzu programatzen aldirenak, hardware librea da. Horren antzekoa dago beste lantegi bat, Raspberry Pi izeneko dira ere ordenagailu txikiak, oso merkeak dira, 45 euro inguru balio dute, eta hauek ere hardware librea dira. Eta berdin, bai Arduinorekin, bai Raspberry Pirekin posible dira konektore asko konektatu. Badagorai bideo mapping, badela bideo proiekzio selektiboak egokituz forma geometriko edo berezia duen zerbaiten gainen proiektatuta. Eta hor aukera ezberdinak ikusten dituzte horren inguruan, eta hori ere oso praktikoa da eta oso ikusgarria. Badago beste lantegi bat musika aplikazioak gailu mugikorretarako musika sortzeko eta baita ere musika pintsatzeko, DJ bezala. Badago beste lantegi bat dela errealitate virtuala, bereziki ongi pasatzen dute, oso jolaskorra da lantegi hori. Eta badago beste bat dela harremanak 3.0 izenekoa, lantegi hori sexologa batek ematen du, eta hor pizka bat da, gehiago da teknologiaren erabilera harremanetan, eta nola harremantzen garen sareen bidez, eta pizkat eredu praktikoen bidez ikustarazten zaizkie, ze mehatxuak egon daitezken, edo jarraibideak eman, gauzak zuzen egiteko, ez? Nik uste horrek ere laguntzen dula, eskolatik ateratzen zara eta etortzen zara unibertsitatera, eremu honetara, lehendabiziko aldiz behar bada, ezagutzen dezu barrutik, eta nik uste horrek guztiak laguntzen dula gu nahi genuen helburu hori lortzen, ez? Eta nik uste oraingoz behintzat, lehendabiziko jardunaldia da, horten antolatu dena, baina ustez behintzat ondo doa, gustora ikusi ditugu ikasleak, interesa handiarekin jarraituz, egia esan lantegi asko dira, gaiak eraskotakoak, eta irutze zait asmatzen ari garelak.